historia ez du basurdeak idazten historiak baizik. Euskal Herriaren kasuan antzekoa. Guk hizketan jakinez nunbait eta gure zaindariek kontatu dute gure egia, gure partez. Orain dela 200 urteko donostiarrei zer gertatu zaien, frantsesek, inglesek, espainolek, portugesek, danak kontatu zuten. Haiek hizketan jakiteaz gainera, egia zutelako. Egia bakarra da, haiena. Haiek monopolioan dute egia. Eta egia hori izango da gerora errealitatea. Egia bakarrikan entzuten degulako. Orain dela 200 urte hortan edo onartu edo fina hartako polizia eta soldaduak eta etorri ziren donostiarrak bidez zuzenean hartzea, sartzera eta sartu gintuzten. Eta geroztik ere kanpotikan etorri zaizkigu bide hortatikan, bide zuzen hortatikan sartzera eta nolakigu. Gaur begatu dengo egu isiltasuna, 200 urteko isiltasuna urratu eta orain dela bi mende herritar haiek ze bizi izan zuten kontatu nahi dugu. Lastima erderaz kontatu zutela haiek ere. Ez egiten erderaz, baino erderaz transmititu zen. Bueno, pues ura Galbae hartatik edo euskal esku beltz hartatik pasatuta da iritsi zaiguna. Laroitxo bat adierazpen jaso genituen, gaur 8 bat edo egingo ditugu laburtuta eta zuek horren berri izan dezazuen. Bueno, aurrena izango da, etorri mesedez, aurreneko testigua ezaguna da, alkatea Miguel Antonio Bengoetxea. Miguel Antonio Bengoetxea 47 urte Donostiako alkatea garai hartan. Bueno, motz-motz barkatu, zer galdetu zitzaien denei jakin nahi baduzue, hau da, bat, nolako jokabidea izan zuten tropa aliatuak egun haietan. Bi, zenbat herritar hil ziren eta zauritu ziren. Hil zituzten eta zauritu zituzten. Hiru, noiz sumatu zen sutea aurreneko aldiz. Lau, zuk ikusita, zenbat eta zein etxeri eman zitzaion zu. Zein egunetan eta zei erregai baliatuz. Bost, aliatutaren batek etxerik itzaltzea galerazi zuen, ozopatu, debekatu edo egin zuen. Bueno, sei, gaztelua errenditu ondoren herri barnean segiro izan zen. Lapurreriak, biolazioak edo horrako zerbait izan altzen. Zazpi, frantsesek gora gaztelura bildu ondoren herrira botaz zuten haiek, botaz zuten bombarik, granadarik edo beste 00 zu eragilerik. Gero, 8, Donostian egin zituzten bide gabeke erien gatik aliatuak zigortuak izan aldira doez, eta 9. Zenbat etxe geratu ziren zutik. Hori da, orain alkate jaunak Miguel Antonio Bengoetxeak erantzungo diguna. Aurre, ez?